Euskal Herri Euskaldun baten alde lanean ari den erakunde publikoa da Udalerri Euskaldunen mankomunitatea. Tamainaz, zein izaeraz, askotarikoak izan arren, euskarak uztartzen ditu bere udalerriak. Uemako herrietan, biztanleen 70% gora da euskalduna. 1981an hasi zen Uema arnaza hartzen, Aizarna Zabalen. 17 udalek sortu zuten. Dena den, gaur egun, 73 udalek osatzen dute, eta Hego Euskal Herriko 4 herrialdetako udalak biltzen dituen mankomunitate bakarra da. Uemako udalerrietako berezko hizkuntza euskara izan arren, euskaraz aritzeko baliabiderik edo ohiturarik ez zuten udalak bildu ziren mankomunitate honen bueltan. Euskara, kalean, etxean, kulturan, gizarte mugimenduetan eta eremu guztietan, txoko guztietan zen nagusi, baina udalak gaztelaniaz erantzuten zien herritarrei. Hori dela eta, udal administrazioaren barne jardunean eta udalerrian euskararen erabilera ahalbidetzeko asmoarekin elkartu ziren udalerri horiek. Aurretik ere, bazetozen udaletako kideak biltzen eta ari ziren, euskararen plan bat aurrera eramateko, bultzatzeko asmoz. Eta, horrela hasi ginen lehenengo urratsak eta ematen, eta biltzen Aizarna Zabalen. Eta, halako batean, heldu zen proposamena, honi eman behar diogu forma legal bat eta instituzional bat, ez? Eta hortik sortu zen Uema. Lehenengo urte haiek, aurretik esan behar dut, neuri proposatu ziatela lehendakari izateko, eta onartu nuela, eta orduan bidai ugari egin behar izan genuela, pixka bat harremanak zabaltzearren edo bai udalekin, bai gobernuarekin, alderdi politikoekin, eta abar, ezta? Orduan, egia da, adibidez, indar abertzalen artean nahiko konfrontazio handi xamarra zegoela garai hartan, eta orduan elkar esploratze bat edo elkar hurbiltze hori holako zea bat izan zela, ezta? Eta, ez zala gauza erreza izan, ez? 3 ardatz edo egiteko nagusi finkatu zituen Uemak. Lehena zen, erdarek betetzen dituzten funtzio formalak ere bereganatzea. Hau da, udalak euskalduntzea. Bigarrena, erabat euskaraz biziko zen lurgunea osatzea. Udalerri euskaldunen lurgunea. Eta 3. Lurgune horretako udalerrien garapen sozioekonomikoan ere eragitea. Uemak ibilbide goraberatsua izan du. Hainbat udalerri, lehendakari desberdinak, lantaldean aldaketak, eta lantaldeari dagokionez, nabarmentzekoa da lehen koordinatzailearen ekarpena, Iñaki Arregirena hain zuzen. Hasieratik ari zen hura lanean Ueman, eta funtsezko papera izan zuen mankomunitatearen garapenean. Galera handia izan zen haren heriotza Uemarentzat. Nik nabarmenduko neuke, Iñaki izan dela Uemaren arimia. Hau da, beren izakera barruen, bere gara izen bezan eban, 3 gauze aipatuko neukez. Bat, euskal zalie, abertzalie, eta askatasune beharreban pertsona bazala. Danatarako lan egiteko, pentsatzeko, aldarrikatzeko, danatako askatasune beharreban. Eta horretarako beran denpora, ordu, familieken du, danatako prestegoan. 24 orduetarako prestegoten zan Iñaki. Gaur eguneko Uema ikusitze, bainaki posik egongo litzateke. Kontuen hartun, guretzat erronka, ni lehendakari nintzen azken urtietan 60 heltsi esan. Gaur 76 dagoz. Eta ganea udalan dizepe bai. Sasoiaretako jardunan gure arazo handizenatariko bazan, dana egoala inbarik. Hau da, administrazioen euskeraz bizigure izaten gendun,
baina dana egoan egin barik. Aktak egiteko erak, udaletan behar ziren tresna guztizek, dendatako rotulo, tabernari, guzti hori. Orduen, danetik pizka bat egin behar zan, esan administrazio bera bakarrik, herrira begirebe pilo bat ekintza egin behar ziren. Herri oso ezbardin eginen, baiera berien gauze bat geunkan batzen gindu esana. Eta zan, euskaraz bizi gure izan gendunela. Herri euskaldune ginen, lurgune euskaldune gure gendune sortu, eta horren alegine, nik uste dut lortu dugula. Orain gertatzen dana, herritarrak gero eta erdera gehiago egiten dozkulegun euskaldunetan ere. Hainbat arlotan jarri du indarra UEMak azken urte hauetan. Kulturan, merkataritzan, planetan, trebakuntzan, alfabetatzean, hizkuntza irizpideetan, etorri berrietan eta bar. Joan den urtean hasi zen UEMaren agintaldi berria, eta adostasuna eta elkarlana jarri zituzten ardatz. UEMak azken 25 urte hauetan hainbat gorabehera bizi izan ditu. Euskal Herriko giro politikuk nola ez eragina izan du UEMan, beste hainbat eragileetan bezala, eta euskerin herrien orokorrien bezala ez. Hala eta guztiz ere, zailtasun guzti horiek gainditzen jakin izan du erakunde publiko honek, hainbat eta hainbat udalerri ezberdin, udal ezberdin, sentsibilizazio desberdina dituzten udal hautetsiek bilduz, eta guztiekin helburu komun batetan aurrea egiten, eta da euskerin sustapena, eta horretan bat eginda aurrea egiten asmau izan da. 25 urte hauetan, ekarpen asko egindala esango nuke UEMatik, baina bat aipatzekotan, askoren artin bat aipatzekotan, esango nuke udalerri euskaldunek euskerien normalizazioen joka dezaketen paper hori mahai gainin jartzen jakin izan dula, eta gaur inoiz baino gehiago esan dezakegu adostasun zabalakin onartzen dalako euskerin arnazgune horiek euskerin normalizazioen joka dezaketen papel edo funtzio hori oso garrantzitsu edala, eta hortik ere lan egin behar dugu. Denboraren ondorioz, lehentasunak eta lanildoak ere aldatu dira UEMan. 20. urteurrenean, honako 3 lerro zehaztu zituzten. Lehena, euskaraz bizitzeko dauden hutsuneak gainditzea, horretan jarraitzea. 2. herritarren alduntzea. Eta 3. udalerri euskaldunen zaintza eta babes. Esan genuna zan, euskeriek izen bertzula maila politikuna transversala o zeharlerrotasunez landu bertzan kontu bat. Ze udalerri euskaldunetan, euskerin gain hartzezien erabakisek ziela egoera soziolinguistikun bereziki eragite zebenak. Horreatik, 3 ildo estrategiko nagusi hartu ginutzen aurrea behire lantzeko, eta lehena izen zan, UEMan lehenengo helburu beak ezateun bezala, udalerri hauetan oraindik euskeraz bizitzeko dauden utzune hoxedanak gainditzia, eta utzune hoxedanak gainditzeko bitarteku jartzen hasi zan UEMa. 2. Ildo estrategiko izango litzeke herritarran ahalduntzia. Konstiente gehalako udalerri euskaldune gaur egun euskaldun izaten segitze bela, bertako hiztun komunitateak jarrera baikor bat hartu dula hizkuntzikiko, eta hori konstienteki hola mantentzia ezinbesteko ikuste deulako. Eta 3. izango litzeke, lehen aipaudun bezala, erabaki politikuk eta bereziki lurralde antolaketi eta hirigintzai lotutako erabakisek udalerri euskaldunen egoeran asko eragite zebela kontutan eukita, nolabait udalerri euskaldun hauek babesa daukebela eta babes hori artikulau bertzala ulertu genuen. Eta zentzu hortan, hasi gea, eragin linguistikun ebaluazioa bezalako tresnak sortu eta eragin kaltegarri horiek lehuntzeko nolabaiteko neurrisek planteatzen. UEMa, 25 urte, bidea zabaltzen. Ekarri diola, ez dakit, inertziatik ateratzea eta pixka bat konturatzea gure hizkuntza normaltasunez erabili behar degula, gure hizkuntza gutxitua dela, eta orduan gainetik kendu egin behar ditugula inertziak eta lotsak eta zera, eta gu ere bagerala nor, eta, euskaldunak gehala, eta bide horretan UEMa nik uste laguntzailea eta bide
urratzailea izan dela. Niretzat, UEMA zer dan? Euskeraz bizi gure dugun herritarrok. UEMA zerbait izatekotan elkarlana da, adostasune da, zoru komune da, gaur euskeri sustatu nahi duen guztiok, hitzetik hortzea dabilzkigun hitz guzti horiek, nolabait barren biltzen diela UEMan esango nuke. Niretzat UEMA da Euskal Herrira beire estrategikudan erakunde bat, nolabait islatzeulako etorkizunin nahiko genuken Euskal Herri bat. Eta horregatik da referentia, hau da, udalerri euskaldunek ez izen arren, hau da, euskeraz bizi nahi deben gainerako udalerri danantzat. UEMA nik deskubritu dut dela entidade bat oso importantia, bai udaletxientzako da bai lurraldiantzako, batetikan euskeratikan itian lanatik eta bestaldetikan zerbitzuak herritarrai eta herrian euskarai eusteko administrazio aldetikan oso lan importante bat iteun entidadia. Nik argi eta garbi badakat esatian esperientzia bai lehengo agintaldian eta oraingoan politika oso albuan dola, ez dela erabakirako ez dauka importantzikan, eta gainea oso zentrauta gaurela euskara munduan, bai administrazioakin relazioetako eta bai herritarakin relazioetako. Honetzako beti izan da, herri euskaldunetan udalak euskeraz funtzionatu alizateko tresna bat, ezta? Eta batez ere, 25 urte justu egiten ditu UEMak eta 25 urteotan jaso duen esperientziak zer erakutsia badaukala beste eta beak ere jaso.